ze ondo, Behar da. Goxo, hemen platoan, bai. Miluze, aterpie, gaueroko aterpie eta berotasuntxu, ze gustora gauzen. Gure lehiakidekin asko zobeto datozela, iepa! Nara Eider, Ander Xabi, Aneta Katia, aupa! Etorri, Miluzeko epelera. Benetan, zutondu baino bete hemen. Bueno, hori asko zati da. Nara Eider, zutondon bat, bai ez da? Bai, hori ez delakoik. Bueno, baina Miluzen eta Miluzeko gelan beste lehiakidekin eta lagun egiten. Bai, ez da? Bai. Bueno, Naro Eider, aurreko saioan esan genuen, dia txapeldunen sortea eta guzti daukazuela. Bai, a ber. 7. saioa gurean, ez da erreza, eta lortzen ari zareten, Naro Eider. 7. saioa 1.400 euro zuen markagailuan. Naroa, eta gogoratuko dugu, historia ikasten zabiltzela. Bai. Eta zen guztua? Oso ondo. Oso ondo. Historia ikasten eta historia egiten. Egiten Miluzen, bide batez. Beti. Eider eta bere ingles filologia. Bai. Bere saxofoia bebai, ezaztu. Bueno, ezaztu, zuk ekarri duzu? Ezaztu. Ez. Gaur ez dut ekarri. Obrengoan ezaztu eta ekarri. Naroa, Eider eta gaur, ze gogorekin gatoz? Oso gogotxu. Oso gogotxu. Bai. Ze Miluze trebiek zarien erakusteko gogoz. Bai da. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ander eta Xabi, gurean bigarnez, leku hartuta ja, bikote? Bai, hortan. Bueno, horrendik ez, nahiko apal, horrendik ere. Bai, aurrekoan sokatiran, atzera egin genuelako, baina gaur beste aukera daukagu. Bide batez, zuen pixkat gehiago ezagutze aldera, Ander, kirol zalea, omen? Kirola ikuste zalea. Ikusi, egin baino ikusi. Neurelez. Ontxe itiak... Kirolari pasiboa orduan, ez da? Bai. Egin dezatela bestek. Baina mendia eta... Paseatzea. Vale, Bueno, hau, zer? aipatu nahi dut, ze, Ander, zure abizena da? Polaina. Sekulako. Eta igual mendiarekin loturarik izango zuenik, edo Polaina abizena, nuen ezagutzen Nik ere. Ja, jarri zizuten arte, ez da? Vale. Xabi, zure abizena? Azkue. Azkue, hori ezagutzen genuen. Bai, zure kirolozalea. Bai. Baina denborarik ezakik izaten dugun, etxean baditugulako... Bai, bueno, etxean baitu zereginak, lanean ere, baina bai, etxean bi alaba. Ikusten hariko direnak? Ala, espero, eta... Izenak eta, aipatuko ditugu? Bai, Alaitz eta Uxue, ama miren. Bai, eta, bueno, bai, kirola egindakoak, ez da izugarri ere, baina, bai, bueno, beste zeregin batzutan, da guain, bueno, tartea honene aprobetsatzen. Orain Miluzen. Eur batean, animo bikote, sorte hon. Oso ondo. Bueno, abizen kontuak aipatuta, Ane Katia, gabon ongi etorri. Kaixo. Bueno, bizkiak zaretela ikusten da. Bai. Fiskat. Bai. Ane, abizena? Bai, Ludwig. Munitzen bizi, Euskal Herrian bebai, momentu honetan, Ane Katia, 18 urterekin, non bizi zarete? Munitzen, baina, bueno, modu donostiarra gea. Donostiarrak izan da, Munitzen bizi. Bueno, besteak beste, zuen barri izan genuelako, aspaldi umien Miluzen eta euren barri izan genuen. Katia batera bizi zarete? Orain bai. Bai, eta umetik ja emakume izatera bizitza aldatu da, ezta? Han ez zer egiten orain? Asko, lanean, ikasketa bukatu genituen eta bain lanean, ari gehiago. Zertan zabiltz lanien gauza interesgarri askorekin? Bai, bueno, edifizioak automatizatzen ari naiz eta oso gustora egia esan. Eraikainak barkatu. Mugarik gabeko ingenierietan bebai, ganan bebai proiektuak egiten emakumeentzat eta han saltsa askotan sartuta, ze ondo, Katia, zuk? Ni hain naiz fabrikak automatizatzen. Zuek egiten duzu dena automatizatu. Antzeko, bai, gauza antzeko. Ados? Eta ze intentziorekin, ze ondo, Ane, Katia, torri zarete, ja, Euskal Herrira, Miluzera barriro, apurtxu bete erronka zeuentzat, eta, bueno, ze posa guretzat bai. Zein da intentzioak, Katia? Ondo pasatzea, eta hori, zuekin gozatzea. Zerrik asko, bikote tortziarren plazer bat. Bikote honak, automatizazioa. Nolako alizateke Miluze automatizatua, imaginatu. Zakuan, jokoan, ditugu, Erne, 50... Bederatzi mila zeiren dagoita euro. Robota ataskatu egin da pizka bat. Ez esan, atzko, robotizatia, benetan egingo dute. Hemen, aragi ezurrezko aurkezlea behar ditugu, baita aragi ezurrezko. Publiko ere urretxindorra ikastolatik aukasuek. Hene jatorra oso. Txalo honak, Bai. Txalo honak. Eta Miluzeko abez batza lehiaketan, goiko posizioetan dagoen taldea. Ondo. Erne denak, Naro Eider, hasi egingo gara. Puntutxuak pilatzen, benga arrasta gure lehenengo proba, iazkutuko kontzeptuak zeintzun diren gaurkoan, danok, benga jolasteko prest. Lehenengo, taulako lehenengo arrastoa, mota adina kolore dauzka. Txakurra. Ander Xabi.
Fruta. Ane, Katia. Pinturak. Oso bero. Naroa Ider. Ezingo duzu bere aztarna ezabatu. Paso. Paso. Ander Xabi. Tatuajea. Ane, Katia. Permanentea. Paretetan ere aurkitu dezakezu. Erretula gaioa. Osondo. Bai. Han eta Katia asko gerturatu. Naroa Ider, zuek asmatzen lehenak 80 puntu, beraz? Osondo. Bigarren tabla, banatu ditugu lehenengo puntuak, bigarren tabla Ander Xabi, zeuk erantzuten hasi. Eta bigarren kontzeptu eskutuko lehenengo arrastoa, goazten telesailean ongi ezagutzen dute. Barnetegia. Ane, Katia. Apaiza. Baita ere. Naroa Ider. Basakabi. Mugikorrean aurkitu dezakezu. Estaldura. Ane, Katia. Aplikazioa. Naroa, Aider. Musika. Urduri jartzen gaitu askotan. Ander Xabi. Interneta. Ane, Katia. Musikala. Bitu, nahi musikalak urduri jartzen hau, benetan. Bai, Naroa, Aider, musikalea. honek ez bai Ordularia. Benga, arrastona hau. Gure hizkuntzan noranzko bakarra du. Aurrera. Ane, Katia. Arrastoak lotu behar ditugu. Ez? Paso. Paso. Naroa, Aider. Erlojua. Ez. Hotz. Jendeak ozen hitz egite eragin dezake. Oso arrasto hona hau. Aurrekoekin ere lotuta. Siri. Siri. Ane, Katia. Bozgora gailua. Naroa, Aider. Bai? Zarata. Benga, hau bai ona. Galdera ikurren lehengusua da. Bai. Harridura. Ikurra. Oso ondo hori bai. Goazen eta harridura ikurra amaieran. 50 puntu. Zetan geratu zan, zure kontue? Egin nuen kastina, enegoen nerabe papera egiteko, ez irakase papera egiteko, hor jarraitzen dut. Hor jarraitzen, Ea aita, apaiz noiz izaten naizen. edo aita edo. Ikusiko dugu. Bueno, ondo. Ane, Katia, 3. taula lehenengo arrastoa, gutxienez egunean behin egiten da. Kaka. Ara? Bueno, aldela. Aldauinak. Hori. Naroa, Aider. Barre. Ander Xabi. Lo. Gertu, batzuk. Kutsatu egiten da. Hori esaten da. Estula. Naroa, Aider. Bakit zer da baino zaken asatean. Adierazi nola bait? Zer? Bai. Ahoz gora Nagia izan. Eske bakit zer dan. Egin, Aider. Hau zabalkaz hauz. Bai, oida. Oso ondo bai. Arrausia, hau zabalka, bai. 80 puntu. Utsakorra ez ezik, pentsatze utxarekin ja, niri askotan gogoan sortzen zait, Beraz, erne miluzeok lo hartu da, Naro, Aider. Hortxe dabil, Akaso imintzio gara egin beharko duzu, Hartu leku, amesedez, Ander Xabi beste aldean zuek. Iazma puntu lortzen ditugun, denbora. Tima, nahi zazukin. Ekin bat. Venga. Hasi lanean. Venga, reza da. Desfilatu. Jostorratza sartu. Behan, Naroa. Sortan egin. Beraz? Kondoia. Bai. Maiat. Uztaia. Xerra moztu. Aregea moztu. Moztu. Gazta zati bat moztu. Erropa moztu. Eider beste modu bere matera edo. Ondo irakurri duzu? Bada ez bada? Bale, ez du ondo irakurri. Ia ba? Eider? Horbila? Hirugarren kontzeptua. Biok batera.
Ander Xabi, zer dau? Elkarrizketa. Elkarrizketa mantendu. Elkarrizketa. Bazkaltzen elkarrizketa mantendu, laneko elkarrizketa. Lan elkarrizketa oso ondo. Eider Bizkor. Farola, zuaitza, sagarra. Bai. Sagarra hartu. Gaztaina bat. Gaztainak dire, bai. Kanpoko morkotxa gaz. Morkotxa, bai. Kanpoko pintxuekaz igual gaztaina bat zela. Ez dakit zeu lertu dugun azera batean, Eider. Gazta egiten duen pertsona. Gaztagilea, alegia. Bueno. Lelau puntuak banatu, gero zuri gauza bat esan. Berroina puntu. Ados? Preservatiboaren txistea kontatuko zu edo ez da kontatzekue, telebistan. Ez da. Publikoari gero off the record nahi duzue? Zuek nahi zuie preservatiboen txiste kontatia? Zue bagarrik, entzun nahi baduzue, etorri biluzera. Izan biluzeko publiko zuek ere, txalo bero bat, eta etorri. Ba gero guk hemen badakuz. Baina etorri egin gara hortarako. Ander Xabi, etorri garata, imitio batzuk, hartu lekua. Anekatia, estreinekoz. Bueno, orain, aurretik ere izan da gurean noski, puntu bila bota proposamenak, mesedez. Debora. Hori da, hasi. Zukaldatu liburu bat, irakurri, idatzi, idazlea, sinatu, liburua sinatu, eman, liburua eman, oparitu, oparia. Karteroa. Sinatu, tarjeta eman. Zertan ari da? Txartela, ordaindu. Bai? Ordaindu txartelarekin. Non? Supermerkatuan ordaindu. Bigarrena. Eskultura bat. Bai, zu eskultorea. Ez. Nola esaten da. Nola esaten da, hori da. Bai, muskulatu da gola. Ez da eskultura, baina antzekoa da. Kendu ez? Venga. Eskultura. Ez da alemanez, hirugarrena. Bai, Hirugarrena. Eskultura gilea eta eskultura. Oso ondo? Eta eskultore. Azerara berri. Bai, liburua idatzi, irakurri, ordaintzen zerona. Bai. Ordaindu. Zer leku da? Zer da? Liburua erosi. Liburutegia erosi. Kiosko bat. Kioskoa. Hartu lekua. Kioskoa. Itzuli. Da kulturista irudikatu dugu, baina kurbia falta. Bai, horra zigara, eskultev. Horrela alemana eta dena nazutaigu, bueno. Ba pena, bakarra hoi puntu. Bai. Txalo, alere. Hori gertatzen zaizue? Hasita, barkatu, alemana etorri zait. Bueno, bai, azkenan beste hizkuntzan itzuliko dezu, ez? Aleman esaten badet? Zalantzari gabe, zer? Esan zio zer Antioneri. Ez, esaten dut, proban ondo egiten badet? Ez, bai, Katia esan zio zer. Probatu. Esan zio zer. Hala Antion biketzi, ez? Bo, gaixo Antion zer maguza hartu lekua, mezez? Hartu lekua. Naro ari darbezaldean. Ba, ez urruti bili, ez, ha? Ez, oso ondo, asmaten dut. Da, kaixo Antion toneti bazala, hori gero. Ez hori ez da esaten. Ja, pentsatu aurrena, Bikote? Eta hori bai, hasi. Saskibaloia. Kanasta. Ez da saskibaloia. Venga, antzera. Oso ondo. Boleia. Bai. Voleibola, bai. Voleibola. Bigarna. Animalia. Bai, animalia. Katua. Ez? Ilea. Katua. Ez. Ez. Kamiseta, erropa. Animali bat? Larrua. Katua. Ez da katua, naroa. Txakurra. Artza. Ez. Otxoa. Ez, bota animaliak, mesedez. Errazagoa da, Zer? Bella, esnea. Untxia. Ez da untxia. Ardia. Ardia, Oso Hauntza, kerra. Hirugarrena. Arkumea. Vale, ya está. Abeslaria. Karaokea. Antzekoa da. Abeslaria. Karaokea baino, nola da? Duoa, duetoa. Ez da abestenari orduan. Koroa. Atzeko ahotsak. Atzeko ahotsak, abeslaria. Playback. Zapalketa. Playback, bai. Eta pena arkumea... Arkumea? Bai. Ardira heltzea kostatzaigu. Katua, zaigula sartu. Katua? Ez da ere. Ez da katua izango da. Lastima. Ba pena, beste hogei napuntu. Horain giran nahi dogoz. Abai. Nola Antion toneti bat Ez, zara? Antion zer moduz, toneti bat zara. Vale, aurrena edukazio pixka bat. Antion zer moduz toneti bat zara, alemanez? Antion, wie geht's? Du bist blöd. Du bist blöd? Txalo oro bat. Hori, Toneti da blöd.
Bueno, eski, itzulpena batzutan zaila da, hola batekoa izatea, baina ontzeko zero, bai. Hori, mezu baten behar dotan, ja gordeteko neuk eta esateko. Tarteka zonenit. Behin edo. Eroglifikoak. Naroa, Eider, hasiko gara? Bai. Guzti asmatzen? Bai. A ber. Lehenengo eroglifikoan eskak denpora. Ikusi alduzu. Ilarra. Bale? Ilarra. Egin? Ilargia. Ilargia. Ondo? Ilargia. Ilarrari arrakenduta hil, arginano argi behar genuen, ilargi. Osondo. Eider, baizu Carlos egin bueltaka. Ea, bigarrengoa zurea, Eider. Guazen, bigarrena denpora. Lehen oikoak ziren. Neskak. Segi? Osatu. Neska estuak, neska... Bero? Neskatuak. Neska... Lehen oikoak ziren, hortzera Neskameak. Neskameak. Oso ondo. Ondo, Eider. Bai. Hene irakurtzen hasiko gara, teklatuan eske botoia, nesk eta ame batzuk. Neskameak. Oso ondo. Eider. Bai, nara bestea, egun puntu. Bai. Bikain. Xabi, eroglifikoen momentua, asmatuko ditugu, ezta? Bai. Bai, behin hemen egon da. Oso ondo, guazen mutilek lehenengoa denpora. Aitak urtero egiten du. Pa? Bai? Sun? Ez, nor da? Itxaso. Ez? Maria Sun, ez? Ez? Parranda. Amaia. Bada erantzunen zati? Ez da, Amaia. Parranda. Ez. Paseoa, liza. Aurren izkenan musua horra iritsi gara Arantxa. Horreta Bizkaia, Arantxa silabak mugituta. Txarana, patxarana. Bueno, baina honi esker jakin dugu, Xabi, aitak urtean behin parranda egiten duela. Ondo dago? Zer da? Urtean behin. Guazen mutilek, bigarren eroglifikoa denpora. Gaua pasatu nuen. Klazo. Kla ez, a ber, egin eragiketa. Koala. Bale? Kala. Bale? Kalabozoan. Oso ondo. Oso ondo. Koalari okenduta kala. Gero ikusten genuen Bob Marley, bueno, letraka banatuta, azken B ez, kala eta bo zoan. Kalabozoan, oso ondo. Oso ondo, bitik bat, 50 puntu. Aneta Katia, eroglifikoen momentua, ze urduri? Piskat. Bueno, baina asmatzeko, ondo. Ba, zuen lehenengoa, denpora. Jasangarritasunaren alde, Berrera. bai? Berreli. Eta zenbat? Berrerali. Zenbat? Bili. Berrera, bili. Oso ondo, bai. Berrera ikusten dugu, berrera eta bi litio. Berrera bili, oso ondo. Ja. Kostata danok, berrera bili, oso ondo. Zer izarete, automatizazioa aplikatzen? Eroglifikoetan? Bai, ez da? Laguntzen du. Baina batzutan, ez Bueno, funtzieratzen ondo. sei. Bigarrena denpora. Plazan jo dute, Bat, bai? zer da hori txori? Zer da hori? Pelikanoa? Ez, Pelikanoa ez. bestera batera. Loroa? Ez, bestera batera. Txoria... Plazan jo dute bat, Bat... Batuka! bai? Ona! Tukana zen, eta tukanarien ere gaitxik ordezkatuta, tukada, bat, tukada. Ondo, batukada. Ez zarete pikiak izango, Batuka da, biak batera. Zondo den puntu bientzat. Eta orain askotan, aurretik, zazpiki bat, txaloki bat askotan, kaso honetan egazki oroitzapenen kaxa zabalduko dugu. Bai, esango dugulako legin berezi bat egin dutela, Alemanetik etorri dira, Miluzera, eta bueno. Aneta Katia. Bai. Ze esan dugu, izan zineten zuek, umetan Miluzen. Bai. Ze esperientzia, polita? Oso, ona, horregatik bueltatu nahi izan dugu. Bai, ez da? Bai. Gogoan duzu zer egin zenuten? Finalea pasa ginen, baina gero... MP laua irazi. Bai, sekulako. Ba, MP lau formatuan hain zuzen, irudi batzuk, begira. Denbora! Musika! Instrumento bat da eta... Instrumentu bada eta? Herriko festetan Asko entzuten da, bai! Oso pozik gaudela hemen parte hartu dugulako,
Ume askok ezin zutelako egin. Oso ongi, bat beiziki. Ikeragarria, etorri hona merezi duzu eta. Zain hori politak. Hane katia, Fundamentua mantentzen duzu, umetan ere, zehor 10 bat urte izango zer dituzen. Bai. Bai, ez da, aldi berean biak ere formal, oso ondo. Eta formal gure publikoa ere, ilaski erronka berri bat. Ia? Ze abez bat lehiak eta ipatu dugu. Abestea bai, baina gustatzen zaie futbola ere. Orduan, uztartu ditugu bi munduak. Ze iruditzen, demagun atletik zaleak zuek, noski? Atletik edo reala? Atletik. Bale, ados atletik zaleak zuen, noski. Imaginatu, San Mames barrian gaudela. Zutunik, abestu miluzeko esku juliganak bagina bezala. Benetan? Bai? Altxa mesedez. Benetan? Ia. 1, 2, eta 3. Milu! Benetan dago zure ondarea. No, txalo. Bai. Txalo, zuen buruari. Ez dute txalo jonai, beraik ere geratu dira horrela. Ondo? Juliganak, abez batza hobea zen egia esan, Juliganak baino. Ez da kontxarto, Naro, Aider. Miluzeko esku. Bai, ez da. Bai. Hasiko gara lanean? Bai, bezedez. Gertatu dena azteko. Biziko eskua. Xavier Lizardi zaurituta dio enuntziatuak. Zer esan nahi du Velociraptor dinosauroaren izenak? Animalia azkarra, bahitzaile txikia, lapur azkarra edo musker azkarra? Lapur azkarra. Oso ondo, Velociraptor. Te? Bigarrena. Norena da kantu klasiko hau? Zederra, Horrein di Julian izaten jarraitzen dute, Oso Norena da, Mozartena, Pachelbelena, Beethoven, Vivaldirena. Norena da. Vale, Beethoven. Ez da Ludwig, ez? Ander Xabi? Vivaldi. Badako Vivaldi nantza, Ane Katia? Pachelbel? Pachelbelen, kanela. Ondo. Ja, ni berari zuzentzen. Ja, Ondo. Naro Aider, aurrera? Tonetio nahi lakon. Hori ba? Plute. Zer kendu dugu argazki honetan? Dorre bat, erloju bat, arku bat edo iturri bat? Erloju bat. Oso ondo neskak. Gain. Ene. Aurrera. Nola esaten da galga edo frenoa, Eibarren? Salga, draga, talga edo traga? Traga. Talga. Ez da ere? Ane Katia? Draga. Draga? Bai. Ondo. Xavier Lizardiren poema baten zatia daukagu hemen ezkutatuta. Aspaldi txisterekin barizu, Kualitatea galtzen. Eibarri buruz? Claro. Bueno, etorriko dira lasai, beti dago zerbait. Nork irabazi du 2023ko literatur Nobel saria? Olga Tokarczuk-ek, Ani Ernausek, Jon Fosek edo Kazuo Ishigurok? Tokarczuk. Vale. Olga Tokarczuk. Ek. Ez da zutenaz. Ani Ernaus. Ez? Aurrekurtin bai? Kazuo Ishiguro? Jon Fose. Txapazian. I. Eta aurrera. Moreak, horiak, urdinak, berdeak. Nola jarraitzen du bestiak? Urdinak. Urdinak. Ez? Berdeak. Errebota berriz? Horiak. Zuri gorri horiak, beltzetan beltzenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Aire aizpak. Eme? Mikel Marquezekin batera. Bueno, badu itxure hartzen,
Anekatia? Ez. Ez. Aurrera, ba? Ze herri da argazkikoa? Deba, Plentzia, Mundaka edo Zumaia? Plentzia. Ez. Zumaia. Oso ondo. Ingurukoek, asmatu dute. Itxone, horratea. R bat atera da hor. Erreparatu ondo. Itxia. Ander Xabi, Dario Mina. Bizardiren hitzak? Bai. Saiatuko gara? Bai, bota. Bihotzean min bat, min etxia, negar itxia Dario Mina. Ez da zuzena. Badago zerbait dena den, Naro Eider? Ze kiroletan aritzen da Naia Laso bermiotarra. Txirrindularitzan, golfean, igeriketan edo skatean. Skatean. Oso ondo. D. Lagungarri izan daiteke. Saiatuko zarete? Vale. Naro Eider? Bihotzean min dut min, etxia, negar, isila Darion Mina. Hori bai? Oso ondo. Hori bai! Komodinen eskak, Naro Eider. Oso ondo. Bizardiren poema bateko testua. Bihotzean min dut poema. Hori da. Ederra. Bizotzen min barik jarraituko dugu aurrera, Ander Xabi minik esartu, beste komodin bat beba daukagulako banatzeko, bigarren esku aztaguena izango da, Aize Bilanoa. Europako zein herrialdetan hitz egiten da, magiar hizkuntza, Bulgarian, Txekian, Polonian, Hungarian. Hungarian. Oso ondo. T. Entzun hau. Just a little bit. Just a little bit. Zeiritan jaio zen Aretha Franklin, Detroit, Memphis, Nashville, Washington. Nashville. Errebotea. Detroiten. Beste errebote bat. Memphis. Oso ondo. Ikain. I. Ander Xabi, ze kiroletan aritzen da, argazkiko kirolaria. Sokatiran, pilotan, surfean, futbolean. Pilotan. Eta filosofian, eta. Artola, bale. Artola. ILT, ari gara bizkanaka? Aurrera guaz, nola esaten da odei, trinkoa Elizondon. Alaimurrua, goibel pareta, goibel murrua, bazter pareta. Goibel pareta. Errebotea. Bazter pareta. Errebotea. Goibel murrua. Oso ondo. S. Ander Xabi, beste galdera bat. Zein ez da herri bat? Boring, fucking, raining, reading. Kontuz, Erantzun bat? Reading. Reading. Errebotea. Raining? Raining? Oso ondo? Alegia, besteak bai. Osa, fuckingen bizitzera. Eta zer egiten duzu, eta, momentxe, bizi, eta Paseo. iraun, eta... Aize Bilanoa, enuntziatua, epa. Anekatia? Oian Aranaren poemaren zati bata. Automatizazioa aktibatu dugu? Egia dan. Ja ba? Giltza sarraian utzita, hasi dut iesa. Bai? Zuzena da? Bikain eskak! Komodinean eskak! Oso ondo! Bueno, Oian Aranaren Lasunak Azkazaletan poema liburutik hartutako eta zoragarria da liburua. Sarraia zabaldu dugu. Oso Sartu ondo. da komodin bat. Beste bat ere sarliteke. Anekatia, ozen. Bizitzaren inguruko gogoeta. Enuntziatua. Hauetako zein ez da Patxi Zubizarretaren liburua. 3 egun balearen sabelean, beroki gorria, usoa zelatan edo astroak gara. Astroak gara. Oso ondo. T. Honekin aurrera.
Gorka Kennerren ze kanta da hau? Araba, azken agurraren negarra, ene maitea edo agur, zorion labur. Araba. Errebotea. Azken agurraren negarra. Mort pour la patrie. Mort pour la patrie. Oso do. Hau ba, Orga. Zesasoia. Anekatia, aurrera ingo dugu, noski. Anariren zein kanturen bideokliparen fotograma da hau. Efemerideak, Orfidentalak, Binu Kantaresi Amor edo Arkimedes. Orfidentalak. Ez? Binu Kantaresi Amor. Oso ondo. B, zuentzat. Aurrera ingo dugu. Nola esaten da, erdi mozkortu sopelan. Pinpirindu, txurlindu, zalutu edo tragatu. Bota bat, bikote? Txurlindu. Oso ondo. Bizitzaren inguruko gogo eta Jose Luis Otamendiren poema baten zati badaukagu hor. Horreinik ez dugu askatuko edo? Horreinik ez. Kurrasko hemen. Non jaio zen Van Gogh? Sanderten, Rijsbergen, Bredan edo Gilsen? Rijsbergen? Ez? Gilsen. Bigarren errebotea. Nakorrega bandesan, no? Breda. Ezpa? Agertu eta aurrera goaz. Asko, Anekatia. Ze uhartetako kantariak dira. Siziliarrak, Sardiniarrak, Korsikarrak edo Ziprekoak. Ziprekoak. Ez? Korsika. Ondo. Ene? Naro Aider? Dituena. Probatu nahi duzue? Bai? Vale. Ia ba? Gaua eta eguna betetzen dituena muga bat da. Ez da zuzena. Betetzen hori ikusten dugu. Anekatia, zuekin lanean, orduan. Guazen. Segi aurrera. Ze kendu diogu Ginea Bisoko banderari, borobila, ilargia, izarra edo irukia? Bai, izarra. Ondo. Eta hoiekin akaso? Askatu nahi duzue? Bizitzaren inguruko gogo eta... Zando idazten den Otamendik. Ez? Aurrera ba? Zein da hilea mozearen onomatopeia? Glu-glu, glizki glazka, kro-kro edo dulun-dulun? Glizki glazka. Glizki glazka, bai. Bai, kro-kro egiten badu, ez da seinale ona. Ka? Joan beste hilea paintek batera. Asi atzu zuri. Bai, egia da, guztuko dut, bai. Bai. Jose Luis Otamendiren kolapsoa poemaren zati bat hemen txezkutatuta. Bizitzaren inguruko gogoeta bat. Anekatia! Ez, ez? Oraindik ez. Oraindik ez. Musika, ba? Baina ze basamortu, ze iri, ze itxasotan, zabiltzazu urrundua. Zenbat kikara daude Ines Osinagaren abestian, 9, 8, 6 edo 4? 9. Oso ondo. Puntuak. Eta M letra.
Eta, bueno, hortxe dago, bai. Anekatia? Gaua eta eguna bereizten dituena kuma bat da. Zer bat? Bueno, anekatia, azkenen errondaragoa, zerne? Ze lore da? Dalia, violeta, bitxilorea edo arrosa? Dalia. Eta? Gaua eta eguna bereizten dituena koma bat da. Koma bat? Bai. Hori bai, oso do. Eta komodina zuentzat? Marka gailuak jaun Andrea Okadi. 500 puntu eta komodina. Ordizian, Hernani Aian 240 puntu. Donostian 350 eta 2 komodin. Zein da zuzena honek erabakiko du guztia? Eta edo zer gerta daiteke, markagailuetan ez daude alde handiak, komodina alde batzuk bai, 11 kontzeptu, 8 zuzen, 3 oker. Komodinak erabiliz, zauek ikusi zer egin, mutile komodin marik, egin beharko diozu aurre zer eginari, baina aukerak guztiontzat. Guazen lehenengo erronda, Naroa eta Eider, Portugaleteko auzoak nahi ditugu. Abatxolo, Orio, Buenavista, Errepelega, Azeta, Azpiuntza, Kai Barria, Anaka, Kai Zaharra, Kanpantzar, Pando. Kai Barria. Bizkaiko zubia dago bertan. Pando. Goiko aldean dagoen auzoa. Abatxolo. Metro geltokia dago bertan. Buenavista. Zagokuan. Hemen, ondo. Ander Xabi. Repelega. Sesta baldamenean. 3 eta 3. 3 zuzen 3 oker. Kanpazar. Bikain. Naroa Eider. Azpiuntza. Arrankudiagako auzoa da. Ander eta Xabi. Anaka. Anaka. Hau Irunen dago. 2 erantzun zuzen daude, Anekatia. Komodinak dituzue. Komodin bat erabiliko dugu. Komodin bat erabiliko dugu. Erantzun zuzen bat. Erantzun zuzen bakarra dago. Bigarrena ere erabiliko dugu. Bigarrena erabiliko dugu. Horretarako daude komodinak. Penarik ez. Kai Zaharra, zuentzat, Euga Berroindar, puntu bikote, ondo. Bigarren erronda. Guazen, mutile, puntua behar ditugu. Taula behar duten mai jolasak. Bigarren errondonetan, badakit, hitz jarioa, Katan, Irla, Auskalo, Euskal Jokoa, Superpoli. Damak, Eskrabel, Inaustari, Backgammon, Amonazarra, Antzara. Damak. Damak. Xake taularen estilogoa. Backgammon. Taulen jokoa ere esaten zaio. Naroa, Eider? Antzara. Partxizaren be aldea. Ander Xabi. Ez da behar, ez? Euskal Jokoa. Euskal Jokoa, Superpoli. Monopolia euskaraz. Ane Katia? Scrabble. Hitzak osatzeko taula. Naroa, Eider? Katan Irla. Oso ondo. Ander Xabi? Ikartena da horrek ez. Badakit. Galdera erantzun jolasa. Etzai egokitu, Ander eta Xabiri taula osatzeko aukera, baina Ane Katia zuei bai. Aukera zuzen bakarra.
taula behar duten mai jolasak. Erantzun bat, bikote? Auskalo. Osondo. Auskalo triviala eta asmatu 150 puntu gehiago zuentzat. Anekatia hirugarren errondara goaz, benga, puntuak lortzen ari zarete. 1980-2010 artean sortu ziren marrazki bizidunak nahi ditugu hirugarren errondonetan. Bere biziko espioiak, Pingu, Shin-chan, Doraemon, Lazkao Txiki, Autobus Magikoa, Irukiak, Yoko Yakamoko Toto, Rocket Power, Doremiren Magia, Sakura Kartak Sakura. Bere biziko espioiak. Ezinbestekoak, gure infantzian, 2001ekoak. Nara Baider? Autobus magikoa. Kizkurne andereñoa. Joko Yakamoko Tou-Tou. Tou-Tou. Asko zobeto esan da, Anderrek, ni paino. 2005ekoa. Zagi zer dan bez. Anekatia. Doraemon. Hirurogeita hamairukoa da lehen emisioa. Nara Baider? Rocket Power. Bikote? Rocket Power. 89ekoa. Ander Xabi? Sakura Kartak Sakura. 98ekoa. Nara Baider? Doremiren Magia. Sondo. Ander Xabi? Pingu. Hau, zartxeagoa daba, 96ekoa. Nara Baider? Komoina. Komoina erabiliko dugu. Shin-chan? Shin-chan. 70 punturekin? Planto. Planto. Egingo duten eskek. Lazkao Txiki zen, beste zuzena. Osondo, osondo jokatuta, osondo erabilita komodinoiek. Eta markagailuak onela geratu dira, 570 puntu ordiztian. Hernani Aia 240, Donostian 670. Ander eta Xabi, Hernani Aiatik, gure administrari finak etorri gira Miluzera, bigarrenean bugatu da abentura. Motz. Motz. Bai. Motza baina ona esperientzia? Oso. Bai. Gero egia da, esperientzia luzatuta, helburuetako bat bazela, ez da, Brasilera, pulseratxoa jantzita joatea. Bueno, horrenantzen ezakit. Ez da pulseritantzat. Ez da. Hilabetero elkartean batzen jarraituko duzu hori bai. Hori bai. Beste bi bazkideak zein dira, ba? Mikel eta Gaitz. Amonda. Datozela eurak? Datozela. Eta Brasilerako bidaia finantzatu dezatela zakuarekin. Akaso? Hoi da. Ander Xabi, mila esker etortziarren, animatziarren Miluze ikusten barrutik, guretzat ederra zuek hemen izatie. Eskerrik asko! Irudi ederra. Aizpatasuna nagusi Miluzeko platoan, Naro Eider batetik, Anekatia bestetik. Ze puntu pila? Oso pozik. Doizta? Bukaeran bai. Bukaeran bai. Bueno, ze pozik, aseran ere pozitzen deten. Bai. Orain ja aurrera egin da, erosoago. Puntu mordo bat, orain markagailuak utxean jarriko ditugu dakizuen moduan. Sokatira dator, bereziki erne, automatizazioa aktibatuta izan den du sokak berak ere. Beraz, Naro Eider, zuek puntu gutxiagorekin erantzuten lehenak. Hartu lekua, sokatira dagoaz. Denbora. Aspek eta beste zein enpresak antolatzen du buruz buruko pilota txapelketa nagusia. Astore. Ez Baikok. Zein da Galizian lurraren amaiera esan nahi duen lurmuturraren izena? Finisterre. Zuzen. Zein kiroletan aritzen da June Garitano Urretxuarra? Aizkolaria. Eskian, zein lurraldetan dago Ataun? Gipuzkoan. Zuzen. Zein da Iban Urizar musikariaren izen artistikoa? Paso. Amorante, zein da 121 errokarratua? 33. Amaika, zer jotzen du Xan Bidegainek Willy Instrument taldean? Gitarra. Baxua, jarraitu abestia, eperrak badituzu bere? Biegalak. Biegalak, ondo. Zein urtetan jokatuko dira urrengo neguko olimpiar jokoak? 2025. 26an, nongo hiriburua da Stockholm? Suedia. Suediakoa, bai. Nola zuen izena, Elena Iruretaren pertsonaiak jaunta jabe telesailean? Carmele. Blanka, zenbat da 12 bost gehi 8? 15. 15, zuzen, zein arkitektura estilotako eraikina da Gasteizko Andre Maria katedrala?
Gotikoa. Zuzen, zein da titanioaren ikurra? T. T-I. Norekin batera aurkezten du Irati Errandoneak Egunon Euskadi albistegia? Paso. Odei esangolarekin batera, zer esan nahi du zerbait esan dela diogunean. Gaitu nahi, baina... Nada, eta Iber erramatu gaitu. Bueno, batzutan bai, bestatzetan ez, ezta? Ondo, zemuz, neskak? Ondo, gustora. Bueno, oso gustora ikusten da. Programak aurrera egin ala, bueno, ja leku hartuta eta bikain. Gaur finalik ez, neskak, baina urrengo miluzen beste aukera bat, bai. Eskero arte. Hau, Ludwig Tarrak, Ana eta Katia, 15 bat urte pasata miluzera bueltan, gaur iritsi eta finalerainoko bidea egin dugu. Pozik, ez da? Oso pozik. Oso pozik ere. Eta zakua irabaziko genu. Bueno. Bat enpresa automatizatu, hiru honekin. Erne, jokoan ditugu, 59.625 euro. Ez dakiz zer egin. Zer egin? Ez dakiz zer egin dirutza egin zuten duten, ez dakiz zer. Txalo, jo. Urretxi berrako lagunek egin dute moduan. Bai. Ia 50.000 euro ditugu, Hiru asko. Miluzen sakuan, Ane Katia, finalera iritsi gara, ze ondo. Eta orain, gurekin egingo duzu zuek jolas, baina Euskal Herri oso batuko zaigu. Momentu honetan, iritsi momentua, aplikazioa atara, eta... Barri martxan? Bai, eta gurekin jolas egin. Ane, Katia, 11koa zuzen kokatu beharko dugu, eta urrezko galderaren erantzun zuzena. Emon, pentsa banatu egite ditugula. 50.000 euroa. Bueno. Neskak, sorte hon. Gasko. Ameriketako estatu batuetan sortutako musika taldeak dira. Denbora. The Doors. Estatu batuarrak bai edo ez. Joy Division. Ramones. Europe. Aerosmith. The Clash. No Doubt. Scorpions. The Velvet Underground. Sex Pistols. Nirvana. Egiaztatu egingo dugu, 11 taldeak lekuan kokatuta. 5 akats. Ariketa osatu dugu eta 5 akats daude. Ramones igual. A ver, egiaztatuko dugu. Bai. 7 akats. Ramones eta Aerosmith. Inglaterako alde edo bat, bi, hiru, lau. Eta azkenik jaztapena. Eta hola badak izan bat ezitzen. Eski izenak ezagundu, bai, baina... 30 segundo. Bai, egiaztapen egiteko azkar. Bost akats. Bale, esan dugu. Leheno genituen, zenbat? Joy Division bat zan, baina karreski zakitu nazien ez izan. Osa, leheno genituen... Baina leheno 5 akats genituen ikatia. Ja. Osa, hauek hola ondo da, Osa, hauek ondo dago. The Doors, bale. The Doors, Ramones ondo zan. Sex Pistols... Scorpions? Bai, eta... Bale. Ane Katia, aurrezko galdera. Talde hauetatik bitan, abeslaria, 27 urterekin hil zitzaien denbora. Bi talde bitako abeslariak 27 urterekin hil ziren. 10 segundo aukeratu bi. Bale. Eskizitzen. Ane Katia, zemuz? Ez da sondo, bueno. Aldaketa asko egin ditugu. Bai, igual gehiagi, baina bueno. Ikusiko. Aldaketak egiteko estilo berezia. Sortu diguzue.
Ramones. Estatu Batuarrak? New Yorken sortu zen taldea. Sex Pistols. Ez dira Amerikarrak. God Save the Queen, Londonen sortutako talde hau. Scorpions. Osondo. Alemanian? Wind of Change. Hannoverren? Bai? Txetik gertu? Aerosmith. Estatu Batuarrak? Boston, irikoak. Boston irinko boskotea. Bostonkotea. The Velvet Underground. Zuzena da, baiezko eremuan, osondo? Reed eta kompainia, New Yorken hauek ere. Andy Warhol eta kompainia. €125. Ane Katia. No Doubt. Osondo. Ez zalantza egin duzu, Denetan. Bueno. Hoi da. Baina Kalifornian sortu zen, No Doubt, talde hori. Gwen Stefani. Europe. Estatu Batuarrak. Ez, From Europe, bai. Estokolmon sortutako taldea. Bostak atxegin geratu gora, berriz ere, The Doors, talde estatu Batuarra baita, Los Angelesekoa. Joy Division, Ingalaterran, Salford, irian. The Clash, Londonen, eta Nirvana, estatu Batuetan. Ane Katia, €150 eskuratu dituzue. Jaritxu bat, gure kontura. €1.000 irabaztita, asko zobeto. Urrezko galderaren erantzun zuzenak €1.000 balio ditu. Eta galdetu duguna da talde hauetako bitan abeslari 27 urterekin hil zitzaien. Nirvana jarri dugu. Abeslaria badakizuien, nor zan? Nirvanakoe? Izena ez. Nirea tankerakoa. Nirea? Biona, bueno. Lelau bat eta gero bestia. Grunge talde bat, Seattlekue. Kurt Cobain. 27 urterekin hil zen. Bai, 27 urterekin hildako rockeroen... Bere burua zeste egin zuen. Bai, arrazoiak zergatiak oso ilunak, ezagitasuna ere bai tartean. Ramoneseko abeslaria. 27 urterekin. Hil bazen, €1.000. Ane, Katia? Pausu batera gaude, €1.000 pausu batera. 27 urterekin hil zen beste abeslari bat behar dugu. Ramones taldean, zegoen? The Doorsen Jim Morrison. Bai, bazuna. Ane, Katia! Oso ondo! Minutera itzuli, finaleratu, €150 zuena dira. Superbikiak, segi horretan. Eta zuek etxatik super lehiakide, super miluze zale fin, eskerrik asko. Ondo ibilzarie, hau zuek,